Señorías, muchas gracias por la invitación Eskerrik asko a los organizadores de Mercalan Merkalaneko y antolatzaileei para poder ekitaldi dirigirme honetan parte a hartzera ustedes, a gonbidatzeagatik. vosotros, compartiendo algunas reflexiones sobre Hausnarketa batzuk nuestra zuekin regulación laboral, partekatu los nahiko cambios nituzke que ha lan experimentado erregulazioari en los buruz, últimos aldaketa tiempos, gertatu diren y azken su papel garaiotan, obvio es eta esencial zein en la izan evolución den del mercado. haren zeregina lan merkatuan, Junto a ello, merkatuaren en este caso bilakaeran. resulta obligado referirme Era berean, también al nahitaezkoa diálogo da, social. elkarrizketa Porque, al fin y al sozialare cabo, el aipatzea. diálogo social ha sido en España un Ura instrumento garatzeko esencial tresna en el gisa. desarrollo de la Onerako edo política social, txarrerako, en el desarrollo de Espainiak nuestra esperientzia regulación handia du del mercado de arlo trabajo. horretan, España además tiene una amplia experiencia eta en este esperientzia ámbito. hori Después lo ez da desarrollaré un beti poco más. elementu Que bereizgarri siempre ha gisa sido nabarmendu, en ocasiones despreciada Europako como un beste elemento ekonomia batzuekin alderatuz gero. profesionalmente Gero, diferencial hitz egingo dut pixka cuando bat comparamos su evolución gehiago horri con la buruz. de otras economías europeas. Es habitual referirse Ohikoa da al elkarrizketa diálogo social soziali con cierto buruzko aipamenak tripartito entre entzutea, gobiernos gobernuen e eta interlocutores gizarte sociales solaskideen como un arteko método, como un hiruko instrumento kontzertuari para poder buruzkoak abordar edo buruz reformas hitz en el egiten ámbito del direnean, mercado de trabajo. lan, gizarte edo Y ekonomia desde esta perspectiva, eremuan guzti el eragiten diálogo dieten funtsezko siempre politikei aparece como, heltzeko históricamente además tresna ha sido gisa. así, siempre aparece como la Ikuspegi extensión horretatik, a este ámbito, al ámbito de la gizarte política económica y social, elkarrizketa 19. de mendearen prácticas amaieratik de eta negociación 20. y mendearen negociación hasieratik colectiva mendebaldeko que ekonomia empezaron a gehienetan ser habituales ohikoak diren en negoziazio Europa, praktika especialmente kolektiboak al final del politika siglo XIX y ekonomiko a comienzos del eta siglo XX. sozialaren Es el esparrura símbolo histórico de este hedatzea da. proceso, digamos, de extensión Simbolo de historiko la bat negociación colectiva da, al ámbito beraz, de la regulación laboral, de hitzarmen la regulación de las kolektiboez políticas laborales, ari garenean. políticas de protección, Zarte etcétera. politikaz, Es babes el nombre de politikaz, una pequeña ciudad sueca, se llama hiri txiki baten izena da Saljo Baden, mila 1932an akordio bat lortu zen Sodiako herri horretan. Akordio horrek arrazoi justuz, lan, zerga eta gizarte politikaren lurzoru eredua izena hartzen du. Herrialde horren garapen ekonomikoa eta soziala ezaugarritzen du. Jakina garrantzi ekonomiko eta soziala handiko beste akordio batzuek askotariko edukiak eman zizkieten praktika batzuei. Nola zaipatu adibidez, Greneleko akordioak, 1978koak, eta irtera prozesu bat eman zieten akordioiek Frantzian gertatu ziren konbulsio sozialei urte horretan bertan. Urte bete geroago Italian beste hitzarmen bate sinatu zen, batzuen aburuz errakuntza edo akatsa handi bat izan zena. Baina nik ez dut horrela ikusten eskala mugikorrak ekarri zituen, soldaten eskala mugikorrak. Eta askatasun demokratikorik ez izateak, ez zion utzi Espainiari joan den mendeko 80ko hamarkaden hasiera arte Europako ondare askotarikoa eta batzuetan eztabaidagarria txertatzen. Egia da, ordutik hona, Espainiak esperientzia handia metatu duela, azken 40 urteotan, beraz, gizarte itunen arloan. Garai hartan hala deitzen zitzaien. Arlo sozial-laboralen hiruko elkarrizketa oso bizia izan da geroztik. Ezin dugu Moncloako hitzarmenei buruz hitz egin gako moduan, orduan ere hiruko prozesu bat izan baitzen. Ez zuten enpresa buruek parte hartu, ez da sindikatuek ere. Baina la ere garapen garrantzitsuak etorri ziren. Hortutik sortu ziren lan esparruko hitzarmen gehienak. Akordio ekonomiko eta sozial, hitzarmen ekonomiko eta soziala, lehen estatua, enpleguari buruzko akordio nazionala, eta bar, eta bar. Eta horietako askok gaur arte iraundu, 40 urte geroago. Isiltasun aldi luze baten ondoren, hurrengo hamarkadan
lan arloko elkarrizketak protagonismo handi hartu zuen Alderdi Popularraren gobernuko bi legealdietako lehenengoan. 1996-2000 aldian, batez ere. Elkarrizketa etapa bizi eta emankorra sortu zen, eta horrek erreforma garrantzitsuak ekarri zituen Laso Sanueko politikaren, pentsioen eta Espainiako lan kontratazioaren esparruan. Aurreko hamarkadan izandako aldi baterako kontratazioaren edapen bikaina eten zuen, edapen gehiegizkoa eten zuen, naiz eta dena esan behar da, espero baino emaitza apalagoak izan zituen. Ibilbide historiko labur bat egin nahi izan dut, nire ustez Espainian lan erregulazioari heltzeko dugun moduaren ezaugarri definitzaileetako bat izan dena denbora testu inguruan kokatzeko. Hainbat etapatan edo fasetan emaitza ezberdinak eman dituena. Ze helburua tresna bat baino gehiago helburu bat da, hitz egiteko helburua. Ez da lan politika egiteko tresna bat. Helburu bat da bere horretan. Hori hitz egitea baita berme handiena, berme onena. Ez da tramite hutsa. Helburu bat da, lortu nahi den hori da, eta horretan esperientzia eskarmentu zabala daukagu Espainian. Politika onak ekartzen baitu elkarrizketak. Erreforma ilustratuetatik urrun egotea komeni baita. Elkarrizketaren bidez egiten diren erreforma horiek gu edo haiek bezalako terminoak ekidin egin behar dituzte. Ze azkenean adostasun batera heltzen baldin badira, irtenbide hobea izaten da, aurretik diseinatu baino. Ikuspegi horren aurka dagoen jarduteko modu baten adibiderik emblematikoena izango litzateke 2012ko lan erreforma. Lege dekretu bidez onartu zena, gobernu berria karguaz jabetu eta aste gutxira. Baina legeria berriaren zergazko eta alde bakarreko izaera gizarte politikaren funtsezko beste arloetan ere islatu zen. Baita pentsioak eguneratzeko sistemaren erreforman, langabezia babesaren murrizketetan, eta mendetasunari arreta emateko sisteman edo zerga politikan, 2012an onartu zen politika fiskalari. Uste dute hori gaindetuta dagoela Espainian ikuspegi murriztailea baitzuen. Hori 2015erako aldatua zen. Ordura arte, aurreko gobernu demokratikoek ez zuten hain erreforma garrantzitsurik egin, elkarrizketa sozialera edo negoziazio politikora jo gabe. Egungo lan erreforman garrantzitsuena ez da 2012ko lan erreformatik zenbat irauen, zenbat geratu zaigun oraindik eta zenbat aldatu den, zenbat eraldatu den. Gobernuak bere lan agenda elkarrizketa sozialaren mende jartzeko aukera zabaldu zuenetik, edo zabaltzen duenetik, esparru berri bat diseinatzeko borondatea iragartzen ari da. 2012ko erreforma egin zuten edo forma mantzioten gai batzuek iraun zezaketela argi zegoen akordioaren ondorioz. Hala ere, aldea da, orain, emaitza akordioaren adostasunaren emaitza dela, eta ez inposizioarena, duela 11 urtetik gora gertatu zen bezala. Ez dugu ahaztu behar, oreka hausteak, 2012an gertatu zenak, adibidez, enpresa hitzarmenaren nagusitasunean, edo hitzarmen kolektiboen ultraaktibitatearen, edo enpresek lan baldintzen alde bakarreko aldaketak, hoiek guztiek
soldata devaluazioa handia eragin zuela, eta lan pobrezia bezalako fenomenoaren edapena ekarri zutela hoiek guztiek. Eta hor, argi dago, aipatutako eragile horiek izan zirela nagusi. Lan pobrezia, bai. Alegia lana izan da ere aurrera egiteko gaitasunak izatea. 2012-2017 urteen artean, soldaten erosteko ahalmena 10% inguru murriztu zen. Eta okerrena da, eragina askoz handiago izan zela soldata baxuenetan, apalenetan. Eta hori izan zen soldata maila bidezkoagoa berreskuratzeko beharraren eragile nagusietako bat. 2017an hasi zen soldaten errebalorizazio biziaren bidez egin zen hori. Oraindik ere, PPren gobernupean oposizioko orduko alderdi nagusiarekin akordio egin ondoren, eta gobernu berriak indarra handiagoz jarraitu zuena, bide horretatik jarraitu zuen, 2018tik aurrera ere. Jakina, negoziazio kolektiboari lotutako alderdiak oso garrantzitsuak dira, bai, baina hala ere 2021ko erreformak sakoneko hobekuntzak egin zituen kontraten eta azpikontraten erregulazioan, eta zaildu egiten du enpresek hori erabiltzea lan baldintzak murrizteko eta okertzeko, lan baldintza horiek okertzeko tresna ez eraginkor bihurtzen baititu. Horrez gain, aldi baterako kontratazioaren erregulazio berri zorrotzago batek, enpresetan erabilera justifikatua izateko aukerari eutsiz eta administrazio publikoan erabilera askoz ere gehiago murriztuz, Espainiako lan merkatuaren disfuntzio okerrenetako bat gainditzen lagundu behar du. Une honetan, administrazio publikoen tasa bikoitza da arlo pribatukoekin aldera, eta hori asko da, ez? Eta horrek, murriztu egin behar du, aldi baterako kontratazioari dagokionez. Esfortzuri egin behar da, administrazio publikoetan ere. 2021ko erreformaren ondoren ere, aldi baterako tasa handiak dauzkagu. Horrekin batera, erten erregulazio berri bat etorri zen, krisi koiunturalaren mendeko enpresak eta sektoreak egokitzeko tresna iraunkor bihurtu zuten, horretarako aukera emango zuen, Europako beste herrialde batzuetan gertatzen den bezala, eta hor Alemania da adibiderik aipagarriena. Eta hor enpresen egokitzeko modua aldatu behar izan genuen. Eta ez beti enplegu kopurua doitzetik etorriko den zerbait. Ez lan denboraren egokitze horretatik ere etorri behar du. Ez langabezia babesteko, baizik ere, enpleguan jarraitzeko baliabideak emanez. Eta red mekanismoa deritzo horri, deitzen dio horri legeria berriak. Gogoratu nahizkitzuet zifra batzuk, zenbaki batzuk. Erteakia erabili espaldira aurreko krisian, ez, COVID krisian, gutxi erabili izan balira aurreko krisietan bezala, baliteke plantillen doikuntzek eraginik ez izatea 4 milioi langileei lehen hilabete haietan, 2008ko lehen hilabete haietan.
baina gauza segurua da, enpleguaren suntsipena askoz handiagoa izango zela. Orduan galdu ziren 600.000 enplegu horiek, baina askoz gehiago izango zirela. Jakina hor gizarte segurantzako afiliazioari buruz ari naiz. Hasieran pentsa liteke eta zenbaitetan hori defendatzen da, baina langabezia babesearen politika erteen bidez edatzeak ez du esan nahi arlo horretako gastua diskrezioz edo azten denik Espainiakoa bezalako ekonomia batek onartu ezin duen mailaraino alegia. Barne produktu gordinari dagokionez, 2010an gastatutakoa eta 2020an gastatu dena oso antzekoa izan da. 3,3 puntukoa. Barne produktu gordinaren 3,3koa. Aldea da 2010an ia etzegola onuradunik egon, ertean sartuta, beste era batera esan da. Naiz eta milioika langile kaltuta egon edo hartu behar izan zituzten erteek, COVID-aren krisian langabizia gastua ez zen oso ezberdina izan barne produktu gordinaren terminoetan. Eta hori baino hobea dena, enpleguraren eta langabeziaren portaerak finantza krisiaren aurreko egoerara itzultzeko aukera ematen du. Kotizazioen eta prestazioen gastuaren arteko diru sarreren soberakin mailarekin. Eta hurrengo urteetan gero eta handiagoa izango da hori. Jakina, lan enplegu politika aktiboak lehentasunen lehen tokian egon beharko luketen lan politiken eremukoak dira. Aktibazio politikak bultzatzea, Europako agintariei bidalitako berreskuratze planean gobernuak ezarritako lehentasun handietako bat da. Gainera, Legebiltzarrak enpleguari buruzko lege berri bat onartu berri du duela hilabete gutxi, eta horrek aurrerapen garrantzitsu batzuk ekarriko ditu lan arloan. Prestakentza fase berri bat dator goizean zehar entzun dugun moduan. Prestakuntza eta aktibazio politikei dagokienez, azpimarratu nahi nuke, ez dudala esan nahi lan esparrutik hezkuntzara eskumenak eskualdatze hutsak konpondu ditzakeenik. Ez da gainditu gabe dauden erronken zati txiki bat ere. Hori ez da horrela gertatuko, ez dut nik ala uste behintzat. Enplegurako prestakuntzak eredu bakar baten parte izan behar du, eta eredu horretan sartu behar da alaber hezkuntza izaerako lanbide heziketa arautua, hori ukaezina da. Hori da zuzen une honetan inork eztabaidatzen ez duena, hori da ukaezina delako. Baina enplegurako prestakuntzaren lekua enpresa eta haren beharrak dira. Lana daukaten langilek etengabeko prestakuntza behar baitute. Era berean uste dut langabeen prestakuntzak enplegu zerbitzu publikoen kudeaketan oinarritu behar duela. Eta lotura estua izan behar duela laneko orientaziorako eta biziklapenerako tresnetan. Lan zerbitzu publikoak dira, leku egoki hoiek. Duela zenbait hamarkada, Costa Ren enplegu aktibatzeko politika modernoen bultzatzaile nagusiet bat zen hark, adierazi zuen enplegurako prestakuntza politikak zer leku izan behar zuen, hurbil egon behar zuen bai, baina horrezaz gain, lan politikak eta enplegu politika aktiboak edo aktibo betetzen duten lurraldearen funtsezko parte izan behar zuela, esan zuen hark. Puntu honetara iritsita uste dut merezi duela iruzkin orokor batzuk egitea
enplegurako lanbide heziketaren osagai gehigarri batzuei buruz politika aktiboen barruan. Hasteko, begi bistakoa dirudien zerbait esango dut, baina eskarmentuaren arabera ez dirudi, hain agerikoa denik. Ez dago enplegu politika aktibo honaren adibiderik ekonomia aurreratuen eremuan behintzat, enplegu zerbitzu publiko honen existentzian oinarritzen ez denik. Enplegu zerbitzu publiko on bat beraz ezinbestekoa da. Eta bereziki azpimarratu nahi dut hasierako ideia hori. Izan ere, uste dut, enplegu politika aktiboak azken 4 hamarkadetan egin duen akats nagusietako bat izan dela, denbora gehiegi, eztabaida, debate, baliabide volumen izugarria eskaini diola enplegura bultzatzeko politikari. Eta hori guztia, lan aktibazioko edozein politikatan guztiz funtseskoak diren zereginak betetzeko zerbitzu publiko gutxi eta eraginkortasun gutxikoa mantentzearen kontura eginda. Bai eta langabeen profilak sailkatzeko eta ezagutzeko gaitasun eskasa. Orientazio zerbitzuen dimentsio txikia. Enplegu zerbitzu publikoan giza baliabideen hornidura ahula, apalegia, enpresetako lanpostu hutsen ezagutza ia ez izatea. Eta ondorioz, bitartekotza eta enplegu sistema bat gaur egun Europar Batasuneko ahulena izango dena, Espainiakoa, hain zuzen ere. Gutxienez euroguneko herrialdeen artean. Mende honetan, enplegua sortzeko pizgarrietan gehien gastatu duen Europako herrialdea gara. Baina enplegua zuzenean sortzen eta orientazio eta bitartekaritza zerbitzuetan azken postuetan gaude. Bulego publikoetan langabeen volumenari dagokionez, enplegatzen diren langileen volumenari duela hamarkada batzuk hartu genuen jakinadez OCDE-ren azken lekua. Alemaniak 70.000 efektibo ditu, beraien institutu federalean, lan institutu federalean, Erresuma Batuak 60.000. Espainiak berriz 10.000 ditu. Eta langaben volumena handiagoa da Espainian, Alemanian eta Erresuma Batuan baino. Beraz, 6-7 aldiz gutxiago ditugu, enplegatu publiko gutxiago ditugu, lan esparruan dihardutenak. Egoera honi aurre egiteko. En cierta medida, hasta el momento al menos, nuestro modelo nik uste dute gure ereduaren profila ez dago behar bezala zehaztuta, diru publikoa sartzea dagokionez, baina gure zerbitzu publikoak badakigu oso ahulak direla. Egun, ez daukate orientazio zehatza. Eta alde nabarmen hori gure zerbitzu publikoen eta beste batzuen artean. Beste arlotan ez da hori gertatzen, alako aldea egotea. Sistema hobea edo okerragoa izango da, baina ez dago alako alderik zerbitzu publiko edo ginez, adibidez, segurtasunean edo justizian. Esan bezala, zerbitzu publiko jakin hori hobea edo okerragoa izango da, baina aldea ez da hain nabarmena izango. Hezkuntzan ere, pentsioen sisteman, ez da zerbitzu publikoetan horrela gertatzen da, lan enplegu zerbitzuetan eta etxe bizitza arloan. Beraz, izan dadin hau, adibide bat, definizio faltari dagokionez, ez digula behar bezalako sarbidea emana izan sektore publiko eta pribatuen arteko elkarlanari. Eta hala ere, edo bestaldean,
falta diren edo bete ziren postuak enpresekin enpresi jakinaraztea hori bai. Alemaniak liberalizazio hori eta interbentzionismo publikoari dagokionez eredu oso aurreratuarekin mantendu egiten du, nire ustez modu egokian, enpresek lanaren institutu federalari lanpostu hutsak nahita ez jakinaraztea. Horrela, Alemaniako enplegu zerbitzu publikoak lan bitartekaritzan funtsezko eragile gisa duen zeregina errazten da. 20% gorako tasei eutsiz. Tasa hori Espainiako baino 10 aldiz handiagoa da. Bai, bukatzera noa, bai. Horixe egiten ari nintzen, bai. 10 veces más que la que... 10 aldiz gehiago, beraz. Zerbitzu publikoaren zereginari dagokionez. Eta amaitu egingo dut. Esango nuke bi gai daudela oso garrantzitsuak etorkizunera begira. Lehenbizikoa, politika aktiboen arlo honetan. Ezin dugu egoera honetan aurrera jarraitu. 2015-tik honetan gauden egoerara. 2.100 milioi euro jaso genituen lanbide heziketarako, 7%, 5.000 euro metatu ditugu erabili gabe geratu direnak. Eta azkenak gara era honetako politiketan, eta gai gara jaso dugun diru hori, metatu dugun diru hori erabiltzeko. Bueno, legegintzaldia eten den honetan, ikusiko dugu prestakuntza lan arloetan nola egin erabiltzerakoan. Amaitzeko, esango nuke erreforma oso garrantzitsua izan dela, lan erreformari buruzari gara. 9 puntu jetxi ditu behinekotasun tasa 17an dago, 35ean egon zen bere garaian, 13 urte dira, eta bide horretatik jarraitu behar dugu. Behinekotasun tasak une honetan Espainian edo 4-5 urte barru 12-13koa izan daiteke, eta hori ja konparagarria da Europakoekin, baina lan asko daukagu egiteko. Lanbide heziketan eta enplegu lege berria garatu beharra daukagu. Ze enpresek ze hutsune dauzkaten horren berri eman beharko dute, hortik asko ikasi bai daiteke. Eta hori egokitu beharko da, baita ere, tresna hori erabiltzari dagokionez zerbitzu publikoen aldetik. Aurreko hitzaldietan asko hitz egin da honetaz, une honetan nola zaila gertatzen ari den hutsuneak betetzea eta demografikoki, enpleguaren eraldaketa erabateko etorriko da, baina garrantzitsua da gabezia hoiek gainditzea. Esango nuke oraintxe dauzkagun garrantzitsuenetakoa dela. Eskerrik asko.